Kaixo lagunok ongi etorri lastotxapen kanela, ni lastotxapen naiz eta orain hortan bataila inosoak edo bataila txorra dakarkizuek kasu honetan. Gu konde vampiroekin jolastuko dugu eta gure ejerzitoa erakutseko dizuet momentu baten. Ditugu pila bat zombi unitate, tiroak eurei botatzeko eta hemen ikusten dituzuen moduan. Eta gero garren agasekin egin nahi dut zombiak bizitza regeneratzea eta gehiago irautea. Atzean jarri ditugu guardia de los túmulos, zombiak tirokatzen dituzten bitartean hauek aurrera joaten ibiltzeko, eta gero atzean Blaz gure general moduan. Eskumako flankoak bargeistak ditugu, eta gero ondoan bargeiz bereziak, demonios de Schwarzschaffen, eta gero basoan izkutaturik eta etxaila flankatzeko kasu honetan imperioak dragoi odolkariak. Eta orain imperioaren ejerzitoa erakutsiko dizuet, eta guzti artilleria eta artxilektore bat. Ikusten duzuen moduan dira kainoi marra bat, artxilektorea atzean, eta vaporezko tankea hor. Beraz aurrera joango gara eta ataia nahiko simple izango da. Blood Knights! With haste!
mortis engine! Life ends. Death follows.